Nerea Kortajarena EH Bilduko talde parlamentarioko koordinatzailea dugu gurekin, egunon. Egunon. Bueno, gaurkoan ezinbestean Jose Barrionuevo izpide hartuta abiatuko dugu elkarrizketa. Ezagunak izanagatik ere, ileak lastu dizkigu egia esaterako PSOEren barne ministro izan zenak, gerra zikinaz egin dituen adierazpen eta aitorpenak, deigarria eginda zer nolako lasaitasunez esan dituen eta deigarria ere bai, ordu honetan, inoiz alderdikide izan zituenek mantentzen duten isiltasuna. Nola hartu dituzue hitzok EH Bildu? Ba, uste dute zuk ondo deskribatu dituzula gaur Euskal Herritar askok sentitu ditugun sentitu genitun sentipen horiek, adierazpen onartezinak, inundik inora, eta egia da, berriak ez diren arren, eta sorpresa zarrapatzen ez gaituen arren, ba, atentzioa deitzen dutela zenbait kontuk, ez? Atentzioa deitzen dute, ba, aipatu dezun bezala, ze lasaitasunez egiten diren. Nik uste dut, impune eta ikutezine sentitzen denaren lasaitasunez egiten ditula Barrionuevo adierazpen horiek, lasai asko. Momentu batzutan gainera ia frivolizatzen, ez? Nola hiru hilabete bakarrik pasa zituen espetxean, berak aitortzen eta justifikatzen dituen ekintza horiengatik. Eta ez da egitez, uste eta adierazpenak humilazio berri badirela, beste humilazio bat, ba, estatuaren indarkeria pairatu behar izan duten biktima horientzat, rebiktimizatu egiten dituela guzti honek, oso mingarriak direla beraientzat adierazpen horiek. Esango nuke einberdinean, ba, beste gauza bat ere usten dutela gerian, ez? Ta da, Barrionuevok adierazpen horiek egin eta ez dela ezer pasatzen. Eta gaur esango nuke baita ere isiltasun asko oso ozen entzuten direla. Isiltasun hori mantenduko dela uste duzue, orduek aurrera eginala, alegia uste duzue PSOEk azalpenak eman beharko lituzkela gaur, bere ministroi batek adierazpen horiek egin ditulako edo ezakitzen ondorio izan beharko luke honek guztiak. Nik galdetuko nuke noiz etorriko den estatuaren aldetik egindakoaren aitortza hori, ez? Ez dakit etorriko den edo ez, baino etorri beharko luke inundik inora, ez? Ikusiko dugu ze hartatuko den datozen ordutan, guk oso argi dago biktima guztien errekonozimendu eta aitorpenarekin gaudela eta hor jarraituko dugula. Bueno, batzuk biztan da impunitate oso ez mintzo diren bitartean, beste batzuk atzera ere espetxera itzuli behar izan direla, Auzitegi Nazionalak gradu erregresioa aginduta, laguntzen aldu honek guztiak elgarri bizitzan? Esango nuke ezetz, salbuespen politiken mantentzea suposatzen duela horrek, eta herri honek aurrera begiratu behar duela, eta presoen auzian ere aurrera pausoak behar direla. Eta egun hauetan, ba, bizi izan ditugun espetxera buelta horiek, ez duela inundik inora laguntzen sortu behar dugun etorkizun horretan eta behar dugun elkarbizitzan. Bueno, hezkuntza ere aritu nahiko genuke gaur zurekin, hezkuntza publiko eta unibertsalaren aldeko manifestazio izan baita larun bat honetan Bilbon. Aldarri hauxe egin dute gurean? Euskal Eskola Publikoa indartu behar da, hasi behar da, beharrezkoak dituen baliabideak eman behar zaizkio, eta sistema dual honekin bukatu behar da, hori baita segregazioari benetan aurre egiteko modu bakarra. Gertu zaudete aldarri honetatik? Bai, guk Euskal Eskola Publiko berri horren defensan eta aldarri horretan bat egiten dugu. Manifestazio horretan ere izan duzan Euskal Herria Bilduko idazkari den Ikoitzarrese eta gure bozera maile dena legebiltzarrean ere, eta guk Euskal Eskola Publiko berri horren aldarrikapen horrekin bat egiten dugu. Egia da, manifestazio horretan ere beste aldarri batzuk ere izan du zirela, hezkuntza akordioaren kontra egiten dutenak, edo bereziki hezkuntza zerbitzu publikoaren kontra egiten dutenak, eta hor ez dugu bat egiten, guk hori horren aldarrikapena egin bai dugu, baino uste dut Bilboko kaletan metatu ziren Euskal Eskola Publikoaren aldeko indar guzti horiek metatu beharko genitula, nolabait ate joka edo herri honek hezkuntza sistemaren eraikuntza berri horretan duen prozesu horretan, ez? Eta hori izan behar dela alegina, ez? Soseguz, lasaitasunez, gai guzti hauetaz hitz egitea, hausnarketa konpartitzea eta denon artean sistema eraikitzea, ez? Ze egia da hezkuntza sistemak egun oso arazo
garrantzitsuak dituela, tartean ba, segregazioarena, aipatu den moduan, eta geldirik egotea ez da aukera bat, ez? Ezin du berdin jarraitu. Beraz, nik uste dut momentua dela soseguz eta patxadas etorkizuneko hezkuntza sistema hori eraikitzeko, ez? Eta hezkuntza sistema berri hori guretzako euskal sistema burujabe izan beharko luken horrek behar ditu bi ardatz nagusi izan, eta bada eskola publiko berri hori eta bestea da euskara. Segregazioa aipatu duzula probestuta ez, horri nolabait balazta jartzeko dekretua onartu berri dulakoako gobernuak, zer iruditzen zaizue dekretua bera? Bueno, dekretua bera aztertzeko prozesuan gabiltza, baino egia da, bueno, hor dauden neurri batzuk koherenteak direla, behar dugun, osea, momentu honetan hezkuntza sistemak duen arazo nagusienetako batekin, eta da segregazioaren auziarekin eta ekitate faltarekin, eta aztertu egin beharko dugu zehaztasunez, ikusteko, bueno, han planteatzen diren letra txiki guzti horiek diren planteatu beharrekoak, gehiago falta diren, bueno, edo beste batzuk nolabait hobetu egin behar diren, ez? Baino uste dugu segregazioaren kontrako jauzi hori ematea ere ezinbestekoa dela, ez? Hori ere badago adostu zen hezkuntza akordioan eta hor ere aurrera pausoak ematea ezinbestekoa da. Aipatu duzu manifestazioan bertan zenbait agertu zen hezkuntza akordio hartan jaso zenaren zenbait punturen aurka, bertan jasotako neurri bat bai iragarri duela gobernuak aurreskolak doakoak izango direla datorren ikasturtean. Ez dakit, hau onartu izanak ematen duen nolabaiteko, ez dakit esperantza, ikusita zer nolako nasmaz dagoen gai honekin, ematen duen nolabaiteko aukera lege honek jasoko dituen, ba, zuek zenizkioten hainbat puntu, esperantzako zarete? Nik uste orain soseguz begiratu behar direla gauzak eta kalma handiarekin eta lan asko egin. Aurreskolen doakotasuna akordioan jasotako neurrietako bada, baina beste neurri asko ere badira, eta guk esan duguna da, ba, guk muturreraino eraman nahi dugula akordio hori eta ematen diren pauso guztiak akordio horren betaurrekoekin begiratuko ditugu. Beste alde batetik ere egia da, ba, urtetako aldarrikapena izan dela aurreskolen doakotasunarena, ez? Beraz, ongi etorria, hori akordioan dagoen akordioan jasota dagoen bezala, ba, beste neurri batzuk ere, ba, aurrera eramateko momentua da, ez? Ta eskola publikoaren indartzeari dagokionez, ba, badaude beste batzuk, izan adibidez eskola publikoaren kontseilu gorenaren sortzearena, nun horre on beharko lirateken hezkuntza komunitatea osatzen duten guztiak, izan behar du baita ere eskola publikoarentzako plan estrategiko hori garatzea, eta plan estrategiko horrek ere jaso behar ditu segregazioaren kontrako neurriak, eta hori ekonomikoki ere doitu egin behar da, baliabidez hornitu behar da, eta eskatzen du baita ere momentuak, ez da, ba, eraldatze pedagogikorako eta kalitatearen bidetik jauzi bat emateko planteamendu bat ere egin ahal izatea, eta hori ere doitu egin behar dugu ekonomikoki, ez. Eta bestetik baita ere eskola publikoaren infraestruktura diren hori guztien berrikuntza ere eskatzen da momentu honetan, eta hori ere ba, doitu egin beharko da ekonomikoki, eta hor ere aurrera pausoak ematea ezinbesteko jotzen dugu eskola publikoaren indartze prozesu horretan. Bueno, hezkuntza lege berriaren ingurukoak izango dituzula hizpide datozen asteetan, eta baita ere aurrekontuen ingurukoak. Kontrakorik ezean, aste honetatik aurrera batzartuko zarete, Pedro Azpiazu Ogasun sailburuarekin, hala esan zuen behintzat, oposizioko taldekin elkartzekoa zela, ez dakit, sostentuko zabalagoak edo bilatze aldera, eskuak zabalik joango zarete bilkura horretara? Eskuak zabalik denbora luzean izan ditugu. Nik gogoratu nahiko nuke aurreko urtean aurrekontuen bueltako akordio bat lortu genuela gobernuarekin edo hala adostu genuen, eta gure abstentzioaren truke nolabait aurrekontuetan jasotako neurri batzuk hobetu egin ziren, ez? Tartean lehen arreta indartzea adostu genuen, eta bueno, beste neurri batzuk ere jaso ziren, ezta? Eta
Eta bueno, guk momentua ikusita eta ulertuta bizi dugun egoera sozioekonomikoak eta herri honek ate joka dituen erronkak oso potoloak direla, uste dugu eta horrela adierazi du Maialen Iriartek gure bozeramaileak, uste dut denbora luzean beste gobernantza eredu bat ezinbesteko jotzen genuen, ez? Eta horregatik saiatu gera eta eskaria egin genion Azpiazu sailburuari, ba aurrekontu horiek gobernua kontseiluan adostu baino lehenago bilera bat eduki alizateko, bildu eta bueno, ba bitxka bat, ba gure lehentasunak edo zeintzuk izango ziren konpartitzeko, azaltzeko guk egoera nola ikusten genuen, bueno, nondik etorri bert ziren aldaketak, ze gogoratu behar dugu Urkullu lehendakariak aurrekontu hauek herri akordio bezala aurkeztu zituela, ez? Orduan, bueno, ikuspegi horretatik guk desde luego aurrekontuak ez ditugu ikusten herri akordio bat bezala, edo zer gauza ez da herri akordio bat, aurrekontu batzuk ez dira herri akordio bat gure ustez, baina badira instrumento bat nolabait herri honek ditun erronka handi horiei erantzun bat emateko. Eta jendeak orain dituen ziurgabetasun horiei erantzun bat emateko, ez? Eta perspektiba horretatik egin genion eskaria Azpiazu sailburuari, erantzunik ez genuen jaso, akuse de recibo hori bakarrik izan genuen, ez da? Eta asteazkenean erako dugu zita, asteazkenean 9:30 dugu zita lakuan, area jongo gera noski gure planteamenduekin, gure lehentasunekin eta gure neurriekin, estrukturalak izango diren. Zeintzuk dira neurri horiek? Bueno, ikusiko ditugu datozen egunetan, baino guk aurretik ere esana dugu herri honetan uste dugula ematen ari direla ukaezinak diren errealitate batzuk. Uste dut, entzule den orori ez da, ba, etzaiola arraro irudituko, esaten badugu, herri honek baduela arazo bat osasun sistema publikoari dagokionean, ez? Eta danok bizi izan dugu gure gorputzetan, gure larrutan, zita bat eskatzen dugunean, edo izan zerrenda, itxaron zerrendak, edo langilek beraiek bizitzen dituzten egoeratan, oso politikoak diren gertaerak danak, ez? Edo esaten baldin badugu, ba, herri honek baduela etxe bizitzarekin arazo bat, ez? Lenguaztean jakin genuen gure gazteek beren diru sarreren 80% destinatu behar dutela etxe bizitza bat alokatu alizatera. Hori bezala, ba, lehen sektorearen egoera dago, enpresen egoera dago, klima aldaketari erantzun alizateko politikak daude, esan nahi dut, baditugu momentu honetan ukaezinak diren arazoak, ematen du etzaiela erantzun eman nahi, baina hor daude, eta erantzuna eman behartzaile. Eta guk uste dugu hau dala momentua nolabait ditugun baliabideak, ze baliabideak momentu honetan badaude, aukerak badaude, osea, aurrekontu handi badago, diru sarrerak ere handitu egin dira, izan zitezken handiagoak, ez, zerga erreforma bati heldu nahi izan ez gero, arau fiskalak ere erorita daude, beraz ematen dira baldintzak bestelako planteamendu batzuk egin ahal izateko, ez? Eta guk eskatzen diogu Jaurlaritzari ausardia hori, norabait unaino ekarri gaituzten politika horietan, ba, norabide aldatzea eta bestelako erantzunak ematen hastea, eta uste dut ez gerala bakarrak eritzi horrekoak, ze Arriola sailburuak berak, ez? Sozialista den sailburuak bere sailean onartu zuen, ba, berak begionez ikusiko lukela adibidez garraioan aurrek urtean eman diren deskontu horiek mantendu alizatea, eta 72 milioiko partida bat eta hitz egin tenari izan, beraz, ez gera bakarrak pentsatzen dugunak, aurrekontu hauek nahiko konservadoreak direla pentsatzen dugunak. Pasaden ostirelan jakin genuen Nafarroan EH Bilduk akordio lortu duela Txibiteren gobernuarekin, zentzu horretan errezagoa da aurrekontuak negoziatzea Txibitirekin Urkullurekin baino, edo Elmasaizekin, Pedro Azpiazurekin baino? Bueno, uste dut oso argia azaldu zuela Bakartxo Ruizek eta Laura Aznalek ondo azaldu zutela nundik norakoa izan den han negoziaketa eta nundik norakoa da lortutako akordioa, ez? Baina egia dana da han interlokuzio konstante badagoela, hitzegin egiten dela. Eta aurrekontuak onartu baino lehen hitzegin egin zela Euskal Herria Bildurekin. Eta aukera izan zelan, aurrekontuak itxi baino lehenago, bakoitzaren lehentasunak zeintzuk ziren konpartitzeko eta hitz egiteko. Eta hitz egiten eta beste gobernantza eredu bat aplikatzen, ematen du errezagoak direla akordioak. Guk lehen esan bezala,
akordio bat izan genuen lehengo urtean, eta ez dugu hitz egiteko aukerarik ere izan, ez? Beraz, ikusiko dugu ze ematen duen, ze inork ez daki, ez da, gauzak ikusi egin behar da, ze ematen duten, baino Azpiazu berak esaten zuen lengoan, bueno, marko honetan izan behar dute negoziaketak ikusiko dugu, ez? Baino guk uste dugu hori, oso egoera zailean gaudela, jendeak, ez, Urkullu berak esaten zuen, ez, okerrena etortzeko dagola. Okerrena etortzeko badago, aurreikuspenak egin beharko dira. Eta nolabait, aurrekontuak baliatu beharko dira, jendeari, etorriko denaren aurrean, jendeari, enpresei, nolabaiteko, babesare bat eraiki alizateko, ez. Eta eraberean, bueno, gure burua nolabait horretara prestatzeko. Eta hori da guk egiten dugun planteamendua. Nafarroan beraiek ala aitortuta, ez, arlo fiskala bada harriko ezkor bat, ez dago, akordio horretan hemen ere Euskal Autonomia Erkidegoan zuen zalantzak agertu izan dituzue arlo fiskalean, zein aldaketa eskatuko zen dituzkete? Bueno, guk hemen behin eta berriro eskatu diogu Urkullu lehendakariari eta bere taldeari, ba debate fiskala irekitzea. Irekitzea. Bai? Osea, uste dugu mundu zabalean hau irekita dagoen eztabaida badala, ez? Eta uste dugu iritsi dela momentua eztabaida hori ere Araba, Gipuzkoa eta Bizkaira ekartzeko. Momentuak eskatzen du, ezta? Eta gainera esango nuke uztailean Urkulluk berak ireki zuela eztabaida hau. Ze berak iragarri zuen deflaktazio bat eta berak deflaktazio hori iragarri zuen atzean neurri fiskal hoien ez dakitez ardura duten horiei hitzik ere eman gabe. Beraz berak hitz ireki zuen eztabaida hori. Eta ni gogoratu nahiko nuke gainera momentu honetan eta eztabaida hori ireki nahi ezten bitartean Araba, Gipuzkoa eta Bizkaian indarrean dagoen eredu fiskala Alderdi Popularrarekin adostutako eredu fiskal badela. Eta gainera, ondoren, hartu diren neurri horiek, tartean deflaktazioarena, Alderdi Popularrak marraztutako eta aldarrikatutako neurriak direla. Eta zentzu horretan, uste dut, momentua iritsi dela, eztabaida hori ere irekitzeko hemen. Baino, bueno, azken, orain dela bi aste izan dugu eztabaida hau legebiltzarrean, eta Urkullu eta Azpiazuntzako badakigu inoiz ez dela momentua, ez. Inoiz ez da momentua, ez da bai dau irekitzeko, eta esaten zaiguna da, bueno, garaiak momentuak edo egoera lasaitzen danean helduko zaiola ez da bai dauri. Baina bizi ditugu momentuetan eta konbulsio ekonomiko larrien eta undien garaia iragartzen zaigunean zaila da pentsatzea noiz etorriko den hori, ez? Eta bitartean esan bezala dugu Alderdi Popularrarekin adostutako eredu bat. Energia krisi betean ere bagaude eta horre bete-betean ez parke eolikoen eztabaida ere indarra hartu du azken boladan, batik bat enpresa norvegiar batek bi parke martxan jartzeko proposamena egin ostean, orain gutxi lehen neurketak ari direla egiten, esplikatu zuen gurean enpresa horretako ordezkari batek eta hemendik hilabete gutxira behin betiko proposamena aurkeztekotan direla. Entzun dugu zentzu horretan Arantxa Tapia sailburua presio moduko bat egiten, mota honetako erabakiak bizkortu egin beharko lirateke dela esanez, zer uste duzu horrekin, ados zaudete horrekin? Bueno, nik uste dut mota honetako erabakiak herriarekin konpartituak izan behar dutela. Herriarekin konpartituak eta osnartuak, ez? Tartean, Azpeitian egiten ari den bezala, asko hitz egin behar dela, eta erabaki horiek oso ondo neurtuak izan behar direla. Erabakia beraz ez dago inundik inora hartuta EH Bildun horien alde edo kontra egiteko. Bueno, guk esan duguna da publikoki da eztabaida honi ere heldu egin beharko zaiola eta guk eztabaida horietan nahi duguna da nolabait kontrola publikoa izatea, baliabideen kontrola eta jabetza ere publikoa izatea eta horrek nolabait izango duen ondorioa edo izatea herritar guztientzako energiarako sarbidea, ez da, energia berriztagarrien aldeko apostua, egina dugula. Atzo abiatu zuten bestalde Egipton, berotze globalaren auziari helduko dio Nazio Batuen erakundeko, COP27 gailurra, lehen txau esan duzu ez klima aldaketaren abadela, heldu berkeo litzaioken gaietako bat,
ari gara nahikoa egiten, ari da legebiltzarra nahikoa egiten eremu honetan, berotze hori ekidite aldera edo? Esango nuke oso oso mantsoa zela eta denborak baditugula dagoeneko lehenu esaten genunez, badatorkigu errealitatea, baina esango nuke udara honet erakutsi digula errealitatea gainetik pasa zaigula, ez? Iragartzen ari zaigunean hau izan dela urtetan izan dugun udara freskoena, pentsa ze datorkigun, ez? Uste dut hemen egin beharreko hausnarketa ere potoloa dela, baina hausnarketak haratago behar ditugula ja politikak norabide honetan kokatu eta izan behar dutela benetazko politikak koherenteak eta gainera ikutu beharko dituztenak beste arlo batzuk, ez? Ze transizio energetiko hori ere importantea izango da modu justuan egin ahal izatea. Eta egin behar ditun transizio guzti horiek tartean energetikoa ere justizia sozialaren perspektibatik egitea ere guretzako lehentasunezko kontu bada, ez? Ta horrek eskatuko ditu baita ere bestelako neurri batzuk martxan jartzea. Eta ikusten duzu kasu honetan lokako gobernua horri begira, zuk aipatzen duzun eredu justuago horri begira edo beste norabide batean begira dago. Nik lakoako gobernua ikusten detena da bere alakotasunari begira, ez? Epe motzera begira, ez? Eta ikusten detena da zailtasunak ditula oso begirada kamutsa duela etorkizunari dagokionean, ezta? Eta zentzu horretan herri bezala ditugun erronka hoiek behar dute herri proiektu bat eta esango nukena da lakoako gobernuak ez duela jakin etorkizuna prestatzen, ez du jakin. Horregatik onera aiatzen gera izugarrizko ahuldadeekin, tartean, ez, dependentzia energetiko izugarriarekin, eta zailtasunak dituela baita ere, etorkizuna prestatzeko alegin horretan, ez, oso kortoplazismoan mugitzen den gobernua dela, ez, eta herri honek behar duela begirada altxatu, eta arnaz luzeko proiektu hori planteatzea eta hori da ikusten ez duguna. Ulertzen dut beraz, bere lokatuzuna ez bakarri trantsizio energetiko hori dagokinez, bestelako eremu batzuetan ere ikusten duzuela hori. Bai, maila guztietan, ez. Da momentu bat oso berezia bizitzen ari garena, ez. Adibidez hori trantsizio energetikoa eta klimatikoaren kontuetan, ez, momentuak eskatzen du trantsizio guzti horiek nolabait marraztea, baina baita ere digitalizazioa hitz egiten ari bagera, baina baita ere pertsonen babesa hitz egiten baldin badugu, ez? Ze orain adibidez, esku artean dugu diru sarrerak bermatzeko errentaren eztabaida, eta maila batean, datorren hamarkadarako gure babes sistemaren oinarriak ezartzen ari gera, ez? Oso lotua egon beharko litzakena, hemendik eta hamarkada batera gure herriak biziko dituen transizio handi horiekin, ez? Eta legino horretan da nolabait kortoplazismo hori ikusten duguna, ez? Bukatu nahiko genuke begira da datorren larun batean azaroaren 12an jarrita, manifestazioa deitu duzue Bilbon egun horretarako, zergatik esango zenuke dela garrantzitsua egun horretan Bilbon egotea? Nik esango nuke bere biziko garrantzia duela orain hitz egiten ari ginen kontu guzti hauengatik, ez? Herri honen etorkizuna jokoan dagolako ene handi batean, aldaketak beharrezkoak izateaz gain ezinbestekoak direlako momentu honetan, eta uste dut krisi klimatikoa dela horren adibidea argiena, ez da? Eta erakutsi behar dugulako planteatzen zaigun etxipenaren aurrean badirela beste aukera batzuk. Gauzak planteatzen nahi zaigun egoera honi buelta ematea aukera bat badela. Egin behar dela eta beharrezkoa dela egitea, ez? Orduan nik hor uste dut importantea dela esatea hemen ez gerala etxiko, hemen badala herri bat altxatu nahi dena, gauzak beste modu batean egiteko aukera badagoela, eta gainera esango nuke nolabait ekintza individuala kolektibo bilakatzen direnean geldi ezinak direla erakusten dela, eta lehen erakustaldi hori izan daitekela larun bateko manifestazio horretan, ez? Oso garrantzitsua izango dela, utopikoak, ez? Utopikon batze hori larun bateko manifa horretan, gauzak beste bat moduan egin daitezkela, egin behar direla aldarrikatzeko eta irudikatzeko, ez? Eta komunitate handi bat garela erakusteko, eta geldi ezina garela erakusteko, eta hortan superpotentzia emozional bat gerala ere erakutsiko dugu larun batean, beraz, larun batekoa niretzako mugarri importante bat izango da,
eta espero dut Bilboko kaleak bete-bete, emozioz bete-bete egotea. Bueno, jo dute goizeko 9etako kanpaiak, Nerea Kortajarena, eskerrik asko gaur gurekin egoteagatik. Bai, zuei mila esker.